Opa, orain tokatzen den bideotutoriala SoundCloud musika bilatzailearena izango da. Horretarako Google Chrome irekiko dugu eta bilatzailean SoundCloud ipiniko dugu. Eta lehenengo web orrialdean sartuko gara. Bertan hainbat diska agertzen direla ikus dezakegu eta bilatzaile bat dagoela ere bai. Bilatzailean dislexia ipiniko dugu. Gure gaia delako. Behin dislexia ipinita, agertzen dira erantzun guztiak bilatzailean. Ikusten dugun everything guztia da. Gero, bakarrik abestiak nahi badugu, traksi ematen diogu, eta entzun nahi badugu, playari ematen diogu, begira. Edo beste bat, edo, bueno, asko daukagu. Gero, dislexia izena duten pertsonak ikusi nahi baditugu, hemen ditugu hainbeste albumak, dislexia izeneko albumak ikusi nahi badugu, albumari klikatuko diogu, eta gero, hainbat abesti zerrenda ikusi nahi baditugu, hauek agertzen dira. Dislexia izenekoak, eta, Jamie Lins da bere lista hau egin duena. Eta, hau da guztia. Hemen eman aldiogu likeari, baina, hau da guztia.